San Prudentzioko jaiak ate joka euskagula, Laudio, Urduña, Artziniaga, Orozko, Aiara eta Arrankudiaga Zoioko udalok ekimen berritzailea aurkeztu nahi dizuegu. Gora Aiaraldeko jai euskalduna. Elkarlanetik eta elkarrekin indartsuagoak garelako, eta partekatzen dugun komunitatean euskara bultzatu nahi dugulako. Aiaraldeko alkate, zinegotzi eta euskara teknikarion ordezkaritza zabala bildu dugu ekimenaren garrantziaren erakusgarri. Euskararen normalizazioa bultzatzeko neurriak zalantzan jartzen ari diren garaiotan, jai giroan euskararen erabilera bultzatzeko zenbait neurri zehatz eta egingarri adostu ditugu, hitzetatik ekintzetara pasatzeko. Ekimenarekin bat egin dugu Aiaraldeko 6 udalok, gure herrietako jai nagusietan neurri hauek ezarriko ditugu. Urtez urte, jai guztietara hedatzeko eta neurri sorta hau gehiago aberazteko asmoz. Gaur, bide bati hasiera ematen diogu. Aiaraldean, euskara bultzatzea xede. Berebizikoa da euskararen normalizazioa lortzeko bidean instituzioen papera. Berebizikoa da elkarlana sustatzea. Berebizikoa da neurri zehatzak eta ausartak bultzatzen. Eta gaur hemen aurkezten den ekimenak guzti horretatik asko dauka. Bukatzeko, jai eragile eta antolatzaile guztiei dei egiten diegu, beren herri, auzo eta kaleetako jaietan ekimena bere egin dezaten. Euskara aktibatu gaitezen. Gora Aiaraldeko jai euskaldun. Bueno, Aiaratik gonbidatu nahi ditugu aiaratar eta kanpotar guztioi jai euskaldun hauetara etortzera. Eskertu nahi diegu euskaldunei lehenengo berba egiten badute euskaraz, euskara bultzatu egin behar bai da. Eta batez ere eskertzen diogu erdaldunak direnei, beraiek jartzen duten euskararekiko jarrera ona. Urduñako udaletik gonbidatzen zaituztegu 8 mailetan parte hartzera eta dinamika honekin bat egitera eta gozatu euskaraz.